Aupa lagunok eta kaixo, beste astebete txorien, hemen hasten da, zuentzako kozinatzen. Hemen gaude. Gaudete, bueno, hori da, nire lagun bat beti olako, gaudete kesteko zentzurik. Hemen gaude eta postutzen naz. Hori da. Ziur, zure amama ere bai. Hori noena da? Urtzen. Kri. Norena, ez nakixen, ez nauen test honetarako mutil. Eno espresatu, ez dakit. Da zure ingurukoa. Bakit kanta Bergarako abestia. tradizionala dela, Bergaran. baina. Bakit abeste, baina. Laute jatu da zan goixean. Bai, laute jatu gainean, ilargiarrian, eta zu, Ba hori da, buruz hori da. begira. Letra hortako da. Bueno, ez aizu resetia. Bueno, gaurko errezeta, Japonia aldera jun eta tonkatxua prestatuko du. Zer da tonkatxua? Txerri eskalopea arroz gainean, arroz tortilla gainean, eolako zerbait. Asmoa da, ingo duguna arroz txuri bat, berai egiten duten moduan, hortarako indudana da arroza garbitu eta hemen daukat zurgatzen utzi mar da hor pixkate ura kentzen, arroz txuri bat ingo du, normala. Hori izango da oinarria. Eta gero gainean, ingo duguna, txerritxuleta hauekin eskalope batzuk, normala, gaur egun, ostiralean bukatu den do, nahitean San Jakoboak, gaur berdina. Hauek, irinetik, arrautzetik, eta ero panko giti pasatuko ditugu, frigituko ditugu, eta ataleta moztuko ditugu, eta gero horrekin hori oinarri hartuta tortilla berezi bat ingo dugu. Eta tortilla hori jungo da arrozan gainean. Orduan, zerbait berezia da, baina ikusiko zu ez goxoa eratzen den, eta probatu zazue etxien eitera, ez daukalan komplikazio handirik. Osagaiak batzuk, agian kostatuko zaizu aurkitzea, baina etxekoekin moldatuko zaete. Nola egingo dugu orduan? Arroza egosiko dugu uretan. Hemen dago 250 arroza eta 300 ura. Urrotzean hasieratik tapa kendu gabe ezertarako. Arroza indaukagunean eskalopea, irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik pasa, frigitu eta ataleta moztuko ditu. Eta tortilla nola egingo dugu? Zartagi batean jarriko dugu mirin ardoa, soja saltza, daxia, azukrea eta tipuleta xerra finetan moztuta. Utziko dugu 2 minutuz hori irakiten hastea. Gero botako du gainera gure haragi moztua eta gero horra beste 2 minutu ondoren arrautzak irabiatuta. Eta ja tortilla egiten hasiko gara. Tapa jarriko diogu eta 3-4 minutuan inda izango duzue. Eta geratzen da, holan haragi zati batzuk arrautzakin bilduta moduan. Bitxia, goxua. Japoniako dena bezala. Hori da garrantzitsuena. Goxua egotia. Eskelen esan duzunean, arroz tortilla, pentsatzen igual tortilla da arroza betegarri moruen da gero tortilla itxi da. Pentsagot, arrarua da, baina goxua egongo da. Ez, arroza, arroz tortilla goxua, zeatik ez da goxua. Bai, ez, nik esan dut goxua egongo da. Bai. Arroza modu guztietan nik uste goxua geratzen dara. Bai. Patri, nik uste dut, arroza gateko ez daukala inungo aitzakietik. Hemen, esan dakua, urrotza, hau, egin duguna da garbitu, behin baino gehiotan sushi izan dugunen txorienen, agertu gara hartu eta urakin garbitu behar da, eta gero komeni da ustea ur hori, beratzen ukitako ur hori kendengo dio eta listo. Orduan, gatz pixka bat hemen, eta garrantzitsua, tapa jarriko dio. Tapa hau ez da altzatu behar ezertarako. Orduan, martxe emango dio honi, eta hemen kristaldun tapa hauekin ikusiko du noiz irakiten hasten den, izango dugu 5 minutu zu ertainean irakiten, eta gero jetxiko du minimora, eta beste 12-15 minutu izango dugu. Eta hor bera bakarrik egingo da. Eta ez dugu altzatuko, errezeta inda egon arte ez dugu altzatuko. Zer lurrun eta negozio behar dazkenean hau. Eta japoniarrek deitzen dutzi honei txerri eskalopiai dentziotze joshoku. Ez da errezetian izena, joshoku da izen bat, eurak jartzen dutzela mendebaldeko errezetei, ez? Eurak pentsetan dagoela, guk itzen dugula olako gauzak. Ze ez da errezeta tradizional bat japoniarra, baizik eta, hori, ez dakit, moldapen bat edo, eurak pentsetan dagoena. Bai, eurek egia esan, arrai kontuetan da horrelakoetan badakizu artista direla. Haragia, junda hartzen da, eta badakizu Japonian haragia jan aldala, oso garesti jaten da haragian noski. Ez da tradizionala, ez? Osean tradizionalki haragi gorrixa ez da jaten, txerrixabe gutxi eta gero 19. mendian, ze aukizabien eragin pila bat mendebaldiakin, eta hortik hasi zien haragixa jaten gehien bat. Eta gero, ekoizpena, baina nahi dut esan, ez daukatela terrenoa bez, behiak eta azteko. Oso gutxi omen daukatean, fruta, uartea da, eta oso menditsua eta baso asko daude. Orduan, arraia,
nahi beste, eta prezio oso honean. Arroza ere badaukate, baina gero frutan erosten juteza eta piezak erosi behar duzu. Aragi eskatu behar duzu, gramoka, ez da lau xerra, ez, nahi ditut, 80 gramo aragia. Eta jatetxetan horrela da baita, eskatzen duzu, zema gramoko aragi xerra da. Orduan han jartzen dizute, 50 gramok balio ditu, ez da, 15 euro. Eta hortik aurrera, frutia da, nik hori entzutena frutiana dela, luxuzko produktua da, hori ez, erosi duzula piezaka ezin dozula kilo bat zagar erosi. Erosi zagar bat eta gainera, hori, igual, aldaketien izango dela, haundixa. Igual, ez zait, behiratzen egon ginen da, 2 zagarrek 3 euro balio zuten, 2 zagarrek. Esnea be oso gutxi dago, esneatik ez dago eta bitura ekaina esnea hartzeko. Hori uste egiten dutela txarritzarraren dako. Legunean erabile genuen olioa. Bai. Birziklatu egin dugu. Eta hemen ikusten dira, bitu horre pinporto horiek, Aitor, sartu hemen, hori da, ogi birrindua, baina, bueno, gaur ere ogi birrindua erabiliko dugunez, berdin zaigu. Hau, hor, eta, bueno, bai ingo duguna da, nik txerri errezeta egiteko, nik beti txerri xolomo eskatzen duenen, gustatzen zait hemen gainekaldeko alde hau. Xolomoaren gainekaldea, xamurra da, itxusiagoa bada, baina xamurragoa da. Bai, nervio pila bada euska, ez? Baina koipe hauek gero egiten dute xamurragoa jateko garaia. Ezurrak enduko diogu, ze kontutan izan gero. Gero frigitzen bozu, ezurra harrapatzen bozu, igual, hori ez dala xamurra ez. Aukeran ez. Ez da izango. Ez. Orduan, hauek, kanpora, hemen ere. Nik entzun dutena da, eurak, zu bebai aditua zara, ze ikusi hotzut nik noizbait eitzen, eta da zapaltzeko, ez? Aragisa. Horan, igual gogor dauenean, zapaltzen dozu mailu batekin, edo, horan, labanakin, eta hori gero, jaten dozunean galditzen da askoz bexua biaua. Bai, a ber, zuke ez tozu entzun hori inoiz, Patri, olagarroakin, lehen olagarroa zer egiten zen. Ostikadaken. Bere zuntzak eta apurtzeko olagarro hartu, eta arrokan kontra, ponda, horrekin ditzen zen bere zuntzak apurtu, eta xamurra beratzen zen. Gero ikusi zuen jendeak, izosgailuan sartuta, berdina lortzen zutela, ibili beharren hor jotzen. Baina ez da hain desestresantia, ez? Izoskaiura sartzia. Egia da aukeran, nik uste dut hori bultzatu behar dela berri, olagarroak hartu eta jendea ero juten da horre ekipozin daiten estresak entzeko, ez. Hartu eta olagarroa erosi, eta pasazue holan... Eta txarrixakin berdin. Zeinekin? Txarrixakin xamurra eratzen da. Bai, ez dozuzetan izoskaiutik pasa bierda, ez ebez. Ez. Gaur egun dauko txarrixa hemen, mesedez. Bale, orduan, ogi lehengo itinetik, gero arrautzatik, eta berdin hauekin, eta ero, panko ogi birrindu erabili zen duen zuk hemen umateztaik zertarako, eta saldu zen du, nola dan ogi birrindu lodizua. Errezeta japoniar bat itxeko, bai, hori da. Engauen katxu kurria, eta inauen goi asko paparra azkenean frigitzeko, gelitzagadako kurruskari edo. Hau saltzen dute, gaur nahi izan ezkero, eta bestela, etxean ogi lehorra hartu, eta berrindu zazuek pixka lodixaua, eta listo, horrekin eitea badaukau. Orduan, hau, berotzen jarriko dugu. Eta gisa da, enpanatziek daukala oso ospe txarra, ez? Ze enpanatzen dozunean zehose edo frigitzen dozunean olan ogi birrindua egin da, arrautza egin da, esaten da, koipe asko daukala, kaloria asko dauzkala, azkenean ez dala munduko gauzarik harinena, ez? Hombre, baukeran plantxan eitea bakarrik arbiagoa da, hori da. Baina, Patri, guk zezaten dugu, egunero jango bainuk zer ogi birrindutik pasata, hori bai, aspergarri izateaz gain. Baina, noixien behin. Noixian behin. Bai. Barikuen, astia bukatzeko egin gauen, San Jakobuak, da zerba horri mamiak, frigitutak gaur astelena dela, da bai, astia energiaz hasi dugu, beraz, bagabiz, beraz, frigitzen. Beraz, astian behin, astian bi, astian 3 alditan, ez da utxartu. Guk egia da gure etxean... Oreka aukitzia. Guk gure etxean normalean gauza plantxan egiten ditugula, sartai jarri zubizian, olio tanta batekin, eta gehiena plantxan egiten dugula. Baina noizean behin, semeai eta egiten dit, ogi birrindutik pasatuta bakarrik, eta xolomoa, edo xolomo adobatu bat, ondua, ogi birrindutik pasatuta, beste hauza da. Astian behin, ero 2 asterik behin egiten badugu, ez da inungo ala. Gainera, zema gustatzen jaken olako eskalopiak eta olako frigitxu, gauza frigitxuak eta ez dakit. Ni umean nintzenian behintzat, pila bat alditan jarten dauen. Umiei eta ume estienei. Umiei eta ume estienei, baina umiei askoz begeixa honik pentsetan dut. Bai,
Bai, gustatzen jaki. Bai. Baina hori, beti, ikusi duzu eze kostatzen den etxean hau itea, ez? Bueno, asko jota zuen arategian erosi. Ze, azkenean, guk hemen ikusi zue, irina, arrautza eta ogi birrindua besterik ez daukagu. Baina erosten baduzue, olako janari prestatu, saltzen dituzte batzuk prestatu aia ez da izan, osagaiak irakurri egunen batean, eta hor, guk hemen erabilitu osagaia baino, desente gehiago izaten dituzte, eta denak ezain osasuntxuak. Orduan aukeran, inal baduzue horrelako zerbait, eintzazue zuek. Eta gogoratu, eitxian itxen bozue, ordena zein jan. Lehengo, irina. Bigarrena, arrautza, eta hirugarrena, ogi birrindua. Hori jakinda, erreza da. Eta gero? Jente askontako iteko, jatetxe askotan iten dana da, arrautza irinakin nazi. Bai? Bai, horre eiten dana, eta gero, bitxauia, irakiten da, orduan hau, jatxiko dutuen pixkat, hau, tak. Nik inauena hori, tonkatxua ez, tonkatxua zu zabizena itxen gaur. Inauenen katxu kurria ezkain, beste izen japoniar, ebendik, inauen, ez dakit gogoratzen duzu, gopor baten sartu nauen, oi asko paparra, eta hor bertan, botan nauen, biko da irin, arrautz bat, eta holan dana nahaztu nauen, bazkenean ez eitxeko dana da, bueno, errexago eitxeko. Orduan, eman bigu igual, gomendio batzuk, gauzak ondo enpanatzeko, ez? Lehengo gomendioa, aragi pieza on bat erostia. Hori nik uste dauen gomendiorik argiena dala. Bai, oinarria ona behar du. Oinarri ona. Hori izaten da ez, kalimotxuakin bebai. Ardagoa izaten badagoena, kalimotxua onagoa izango da. Honekin bebai. Azkenean, duiebo gauza bat frigitzia, azkenean aragisa ona egoten bada, platera, hobeto atarako da. Txuria eta botillan ez nea. Bai, gero, ez dakiz depentzatu duzunzuk, honen mendik esaten daue, gatza lehen hau botatzea. Frigitxu baino lehen. Osa, gatza aragisai botatzea, eta gero... Ogi birrinduti pasatu behar baduzu nahi eta nahi, ez? Bai, baina, batzuk itxen daue, gatza irinai bota, gatza arrautzei bota, eta hortik bota. Baina, gomendatzen da lehengo aragisai botatzea gatza. Aragisai bai, eta arrautzei bebai botatzen dionik. Eta egia da batzutan iten dutela, baina ez du berdin hartzen. Niretzako, ustut, aukeran, nahi hau dala, aragiai berai botatzea. Eta ero, arrautzan bai botatzen dut. Horan, beti arrautz estatu behar dudanean zerbait, nik arrautzari botatzen dio pixka bat. Eta gero, arraina pasatu behar baduzu, mingaina egositakoa, dena dakoa. Eta zuzeitxo zu, aragisa, lehen hau atara oskaiutik, temperatura epelian, edo hotza, edo hori jatzen porta. Hori momentuan itxeko da oskaiutik atatzen dut. Ez da berdina. Gomendatzen da temperatura epelian izatea. Baina txuleta bat jan behar baduzu, nahi dut esan, honek denbora, azkenean txuleta bat eroguk, solomilloa, azpizuna. Plantxan jan behar badugu, lodi jaten dugu moduan. Hori ezin da oskaiutik atera eta egiten jarri. Zeratik ez, egingo zaigu, kanpotik egingo zaigu, baina barrua hotza aterako zaigu. Orduan hor trukoa badago, mikroinlabean sartu segundu batzu bakarrik, ze mikroinlabea bakizu barrutik kanpora berotzen duela. Solomilloa, mikroinlabean? Zuk txuleta hori, hainbat jatetxetan, txuleta lodi bat. Zuk jatetxe normalean, 5 ordu, 6 ordu lehenago, txuletak atatzen dituzten jatetxetan, atera egiten da, zinta, solomuana, txuletak ateratzeko. Hori kanpoan egoten da, sukaldeko temperaturan. Orduan, barrukoa beti ongo da epela. Eta ataratzen baduzu, dana bukatu dizute, eta oskaiutik atara behar izan duzu olako lodiak. Mikroinlabean, 30 segundu eman, eta egiten duena ez du kozinatuko, epeldu ingo du barrua, eta ero plantxan ingo zu alde bat, bestea, eta ero kanpora. Zenbat ikasten dan txorienen? Hori da truko. Neko xarra, baina, eta aldala, ez dan egin behar. Hori da, momentu batean harrapatzen bagaitu uste hor, ama, txuleta guztia jan digute, eta etxera iritsi naiz, da txuleta jan nahi dut orain, eta oskaioan dago. Hor, guk etxea hemen jaten dugun moduan gutxi eginda jaten badugu, barrua hotza egongo da, eta hori besta truko. Nire lagun batek erabiltzen den trukua pankua, igual ez erabiltzeko edo kurruskari geratzeko bai, niretako geixegi da, baina berak itxen dagoena da, lehengo arrautzetik pasa, gero ogi birrindutik, eta gero berriz pasatzen dago arrautzetik, eta gero berriz ogi birrindutik. Hola itxen dutza, geruza bikoitza. Eta hori holan zan da? Oso harina ez da. Harina ez da, baina, berako lan ikzen da. Nik nahi xaudot bakarrik geruza batekin. Nahi xaudot kurruskari, baina ez bestela
bestia ez dakit geixegi pentsatzen. Nik uste hori tiroen kontrako lako txaleko bezala balioko dukela horrek. Nik uste hori... Hotzerako lan, beroki bat. Bai, jente ari da horrek grafenoak inda, ez, grafenoa takendu, gogorrago da nik uste dut, ogi birrunduti pasa lau aldiz, ero bost aldiz, eta hori jarri gero horrekin. Eta gero, beste gomendio bat, guk hemen txorienen beti itxen duguna da, olixo on bat aukeratu, ez? Zer, azkenean, frigitzeko ez da bedanok balixo, ze batzu dauke zapore igual larrei, eta orduan hartzen daue zapore hori. Orduan oliba olio fin bat, edo ekilore olio bat, holan zapore oso zapore txua estana, eta horrek lagunduko esku ondo frigitzen. Bai, mesedez, sesamo olioa hor daukazuena, eta esatuzu, gaur, errezeta Japoniarra ingo dutean, sesamo erabiltzen dute, ez da zu erabiltzen taratu, mesedez. Sesamo olioak, nik ezagutu jendea, errezetak izorratu indiela, pentsatu sesamo olia, oliba olioa bezala erabilizan dute, eta egiten duena da oso zapore fuertea dauka. Bai, gaina hori zabelerako oso astuna da, hori bakarrik tantaka bat edo tantaka bi bota bidiez, zapore presentzia asko dauka. Eta gero, bukatzeko gomendioekin, olako sukalde papera jartzia plater baten, ze honek xurgatuko dau, aragisai edo, kosinatzen dugunan, olixua xurgatzia. Sobratzen jakon olixo dana, kanporatzia. Hori da. Bueno, gure eskalopea hain da dago. Bai. Hori, gero beharko dugu. Arroza egiten doa, hemen poliki daukat, 19tik bira jarriko dut. Hortxe, bian. Eta hemen, sartagin berotzen. Eta sartagin hortan, tortilla berezia hoengo du. Tortilla berezia egiteko behar dugu. Soja saltza. 50 gramo, mirin, ardoa mirina, hango ardo zuri bat. Gozo aldera da, ez da ardo bat erateko. Ez da kalimotxoa egiteko. Ez da oso goxua egia zen. Kosinatzeko bakarrik erabiltzen. Bai. 15 gramo. Hau da, tereyaki saltxian... Antzekoa. Antzerakoa, ez, azkenean. Koiarakada bat, azukrea. Eta gero dashi. Dashia da, hango salda bat egiten dutena, honekin, atun lehorrakin. Eta da, ia, beraien sopa eta saltza askoren oinarri hau da, dashia erabiltzen dute. Eta deitzen da, horre, galuze lehorrori deitzen da, katsuo bushi. Hemen eingo, olako iztegi bat, txoriene, euskera, japoniarra, da asalduko zuegu pantailan beste aldian zauzien, iztegi honen esan nahiak eta. Hemen dauko, panko ogi birrindu, erabili duguna lehengo, hau, xerra frigitzeko. Eta hau da, ogi birrindu bat, baina normala baino apura lodixaua ez dakit, ez? Bai. Eta honek laguntzen dago azkenean, aragisa kurruskarik edetzeko denbora geixau. Eta bai, holan saltzen dago, eta han asko saltzen da. Hemen de bai, supermerkautan eta egoten da. Bai, uste saltzen da. Gaina izen horrekin panko moduan saltzen dute, edo ogi birrindu lodia be bai, aurkitzuko zue. Panko jarten badau paketien, igual garesti xau hartarako jatzue, baina badauz marka zuriko eta aukera asko, eta aukiko zue. Gero daukau, dashi salda. Hau da, arrain salda bat, ez? Itxen dala, egaluzian... Lehorra. Galuze lehorrakin, eta algan batzukin beba egiten da. Eta hori erabiltzen da, azkenean sopak eitzeko, ramenak eitzeko, saltzan oinarri bezala, erabiltzen da, gauza pila baterako. Ja, usaiakin, beti oin pixkanak aia hasi da berotzen eta irakiten hasi behar da. Eta ja usaia, daimiosuna da, daxia. tipula hor erregozi. 2 minutu hemen eukin dut. 2 minutu. Bien bitartean, gaina, lodia ingo, betxo, ingo du bat. Hartuko dugu. Eta hau ingo duguna da, hauan sartzeko tamaina moztuko dugu. Erditi moztuko du lehenengo. Eta gero lan. Eta gero, xerratan. Xerrapinetan. Bai. Eta hau, honek 3 minutu dara mazkinean, bertara jarriko du bertan, eta arrautzak irabiatuko ditugu. Utziko du beste 2 minutu hor, eta gero arrautza bertara bota, eta hau izango da tortilla. Tortilla honi ez digu buelta emango ez ezer, gero bai behar duguna tapa bat. Gainekaldi egiteko. Eta hau, bueno... Desiatzen hau probatzeko, nik ez dut olako sekula, olako gauzarik probau. Beraz, pentsatzat, barregarrixa pentsatzat, eurak Japonen itxen dauenean hau tonkatxu eta ditzen dut zie, mendebaldeko platera, igual pentsauko dugu kolako gauza jate itxugula edo. Ez, hau pentsauko, beraiek hau jaten dugula. Patata frikitu. Bitu han patata frikiturik ez gendu nekusi. Ez? Ez. Pitu. Galera, Patrizia. Saidazu. Zer moldatzen zara txotxekin, jateko? Ni Txinan egon nintzen bizitzen, Shanghaien, eta han, erosin itxun, honek umientzako dien gomatxo batzuk, eta holan asko ez berrexabak, eta joeten nintzen nian erosten, ze da, zure seme alabentzako da, pai, da gero niretako zan. Eta orduan poltzuan eramaten nauen, eta ze jatetxetara joten ginen, eta jatetxetanetan ez zaukien sardexak eta
eta labanak. Orduan, joeten ginenean, ura atalaten nauen da horrekin jaten nauen. Ume bat izango banitz morun. Baina, erantzuna, enaz oso trebia. Jan aldot, baina motel da, gero Eta txinanan jatetxetan da bizkuntzatan egoten zen? Idatzi eta ez, egoten zen txinatar hizkuntzan bakarrik, eta hau joten ginen da, hori seinalatzen, da hau ginula, hau gure ginula, hau gure ginula, da. Igual, basabien norbait mai baten jarte, bere intimidadia apur bat, apurtzen, da gero ez den ginen, hau gurot, edo sopa bat, edo gero interneten bai argazkisak zaukagun, igual beste jatetxe batekuak edo da, holako zehose. Eta, moldatzen ginen. Guk, egia da, Japonian hori gertatu zitzaigula, eta ditzen genion gastroaventura. Bai. Juten ginen, hartzen gendun karta, eta esaten genion horrelako bat, eta horrelako bat. Eta gero han egoten ginen zai, ea zer etorriko zan, ze batzutan argazkiak ero jartzen zituzten, ez? Bai. Eta hortik bazenekien itxurera nundi jungo zan, honek itxura hona dauka, ber zer dan hau, eta baina bestatzutan, beraiek inglesa tutik ez, eta kartan, dena japoniarrez, orduan hartzen dut da. Kontakotzu gastroaventura bat, zean joan nintzen lagun batekin, lagun desenten euskanan, ez? Baina lagun batek, gastroaventura olako baten. Eta ataraz euskuen olako, ez dakit, olako gauza lodi batzuk olan kurbak zaukienak, eta nire lagun batek basabilen esaten, zelako gamba gozuak, ez dakit, eta gambak, eta zien larbak. Beraz izen zan, sorpresa bikaina, baina nik pentsatzen hori jakin zauenian larbak ziela, segitxuan inzauen holan bota da, ez dakizet. Eta nik pentsatzen, gustora basabizan jaten da, honak basauzen, berdin da, ez? Esan inziotenean zer zan orduan bota zituen? Bestela jaten normal. Bai, bestela jaten normal. Nik guztot, baina hori gauza askorekin gertatzen da, ez? Nik guztot gauza kulturala direla, ez? Izango da, jende askori be, guk hemen jaten ditugun gauzak igual irutzeko zaie, ez da, nola jan aldute hori, ez? Nik etorten dienean, Japonetik ez ditut bezero asko izan, ez? Baina etorten dienean Bilboko honek ibilbideak eta itxera, olagarrua pentsatzen jaki holan eurak ez dauela hainbeste jate batzuk, estatu batutako batzuk, ez da, untxixa be, arraroa itxen jake guk untxixa jatia. Eta, badauz gauza batzuk bai kulturalki, guk hemen jaten ditugunak, kanpoko jendiei arraruak itxen jakonak, orduan guretako bai, beste gauza batzuk, ez die gauza arraruak, azkenean dana kulturala da. Saldia badaude toki batzuetan ez dutela jaten da, guk hemen ez da oikoena, baina, behorra da, moxalata jaten da. Gazteizen eta egoten die arategi batzuk saldixenak ez, berez isadienak. Bai. Bueno, errezeta, jarri dugu gure xerrak hemen, eiken, eta oin, Desietan nauen hor, banaukon ja begisa jarritxa hor, baina esoztasun eskaintzen. Gatz pixka bat hemen ere, bai? Baina askorik ez, kontutan izan hemen soja saltza daukagula. Orduan hori janiko gaztia izango da. Eta oin ingo duguna da, 2 minutu utziko dugu hor plop irakiten, eta gero, arrautza bertara botako diogu. Tapa jarriko dugu, eta utziko dugu, minutu bat erolan, taparekin. Eta gero, nahi badugu lehorrago horren arabera, jolasten jungoa tapa kendu, eta utziko du lehortzen bera bakarri dena. Arroza, hemen egiten nahi da, eta orduan oinarrian izango da. Plater batean, arroza jarriko dugu oinarrian, eta gero tortilla hau, hori dala zaienan ikuste dut, gainean holan dana, bota behar du. Aditxoriene, ea lortzen dugun edo... Noski. Duda da. Bestela moztu ingo da, errepikaukoa atara arte. Zeko zuzen ateratzen da. Hau. Eta hau, geratzen da, super samurra. Lehen hemen, ez dut lehenago probatu, baina tapa hau da. Eta orain, txiko diogu, eta zu ertainean egiten jungo da. Eta hemen arroza konturatzen zate, gero ikusiko zuen nola geratzen da, baina ez da altzatu behar momentu batean ere ez. Guk hemen ohitura daukagula beti doble ero 3 aldiz jartzeko. Ez, beraiek egiten dutena hori. 250 arroza, 250 ura, besterik ez. Eta urrotzetik hasita, hemen doa emeki, eta ero izango duna da hori, arroz zuri garbi bat, osasuntxua. Tortilla honekin bikain doana. Hau, utziko du hemen egiten, esan dakoa, 2-3 minutu. Eta holakin, hemen altzatu da tapa, lasai. Eta ero jolasten jungoa, eta arrautza inda dagoenean, aterako du. Bola. Nik ez dut sekula olako gauzei probau. Gaur probauko. Desietan nau.
Gero probezu. Eta oin? Arroza. Arroz Txan, urisa. Arroz urisa, garbi-garbisa. Kontutan izan, susirako erabili behar bagenuen arroz hau, izango zala, ateratzea oin egin da dagoenean, ostu egin behar da, azkar, abaniko batekin, da ero botatzen zaio nasketa bat, zein daukan, ospina eta azukrea. Bueno, arroz ospina, ez da hemengo gure ospina. Orduan, horrekin, gero ja, epela dagoenean, gaina susian temperatura esaten da beti 36 gradutan. Bai, bai, gorputzako, berai, bakizu, japoniarrak oso zehatza direla denetarako. Ni dizieten hau, lortzen dozun eitxia. Zer, bolti emotia? Bai. Bai, eta irian gure zua bolta bat emotia? Venga, hau sartzen za. Ni bai, baina... Gero zela ningo argazkirako baina, ezin guk proba hau? Bai, sati bat bakarrik, gero... Osea, ningo, bai. Ez dakit, apurtuko da. Pentsen, berda. Bueno, hau asmoa da. Petxo, patata tortilla bebai, egun ematen, pentsatzen bazu itxatzi egin zaizuela. Idatzi, txorien eabildu ITV.eus, uste duzu ez zigorrek lortuko dauela dana jartzia edo ez? Bai. Hau da trukon bat. Holan, golpe lehor bat, tak, honek itxen duena askatu itxen du. Hor da, noin hartzen dagoela? Ona. Ensaiatzen egon naiz egun guztia, Patrizia. Eta hemen daukazue, gure txerri solomo eskalope tortilla arroz gainean. Hau da, tonkatxua. Baina, bueno, hemen ikusten duzu, arrautza nola ondo indan, eta gero, hemen daude gure, gure haragi hori da. Utzikot zuri ez dakit azteko... Bai, hau, bueno, beraiek, baina guk hemen sardeskata euskau, baina moztu ditut nahi eta tamaina horretan, hauan sartu da izateko, ze beraiek sardeskarik eta horrela ez duten ez erabiltzen. Ontsa orduan asmatu bidan non dauen. Zelan dau. Nintzen duk. Bero. Ni lotza ematen dira. Putzin gau. Ostiralian zu errezinen da nik gaur. Dauka, Ni gaur, azukera pizka nabaritzen zaio. Bai, gozua dau. Oso gozua. Aragia dau xamurra, bigun. Bueno, eta aurreratu, a ver, zer bota, zer prestatu behar zoin, Patria, a ver, kontatu gozu. Guentxe goiaz, Japonietik Euskal Herrira, da ingo ditzugu, aragi bolak, baina air fryerren. Wow. Eta gaurkoan aragi bolak, saltsa batekin ingo, baina aragi bolak ez zure amamak eta nire amamak eta zure amamak eta nik eta zuk itxen dugun moruan, baizik eta air fryerrien inbiau. Beraz, oiazko bolak air fryerren. Eta ez da benentzako gulertu air fryerrean, Hemen itzulin, barda batzu egin dako, Patri. Air fryer eta air fryer hor lau. Hor, atzien daukogun trabankulu honetan. Air fryer. Air fryer. Da, bueno, nola saltzen da hori. Berez, hau esanin frigigailua kentzeko, olio gutxiago erabiltzeko, eta emaitza antzekoa lortzeko gailua bezala. Hori, azkenean frigitzea lortzen dugula olio gutxiago erabilita, eta garbiago, ez? Ondo esan duzuen txe. Bitxura. Bueno, zelan nengo, oiazko aragi bolak air fryerrien. Bota. Hasiko gare, aragi bolen osagai guztixak nahaztuz. Azkenean, oiazkoan aragi xeatua, xingarra, esnia, berakatza, arrautza, horrei emango zau bola forma, eta 15 minutuz kostinauko air fryerrien. 180 gradutara. Eta gero, sartagin baten gorritxuko tipula, berakatza, irina, piperrautza, salda apurtxo bat, ardo zurixa, aragi bolak hor sartuko ditugu, utziko kosinatzen dana 5 minutu, eta jazta. Listo! Orduan, air fryerren dauzen bitartien, eingo. Eta, nik lehengo, ingot, xingarra edo hau, irugiar lodi hau, ingot zatitxu. Zekero dara nahaztukot egurrezko koiara batekin, aragi bolak itxeko, beraz hau, zatu batzutan, ingot, hau hau da azkenian, emoteko apur bat, ez dakit, zapore gehiago gure oiazkoei da. Eta xamurra guako ipia, garri izaten dute. Oiazko izaten da, normalien lehorra, orduan geratzen die aragi bolak, apur bat lehorrak, beraz, honekin, eingotza, baina hau aratek izan eskatzen bozue, da dana birrinduko zue batera.
Bai, azkenean, bueno, aragibolak eta ez, horre, normalean nazketa gehien erabiltzen dena, izaten da txerrikia txalakin. Hori zehailik izaten da, bagian txala, ero behia, lehorrago geratzen dalako, eta txerrikiak xamurrago, ez, utzi, koipea ematen diolako, ez? Betxu zelan geratzen da nau. Bai, eta hori da, koipia gozua. Beharrezkoa. Koipea beharrezkoa. Baina hori, ez da broma, jente bat kendu iten dute koipea dena, eta gizakiak koipea behar du. Bai. Dena bezala neurrian eta koipe batzuk, beste batzuk baino gehiago, baina koipea jan behar dugula. Ez da, bapatean dena koipe guztiak kendu behar. Eta haragi bolataz ditzein da, bueno, haragi bolak, bueno, erderaz ez albondiak esaten dianak, bueno, izan aldi haragi bolak, arrai bolak, barazki bolak, zereal bolak. Bueno, bolak dananak. Nik uste dut, Patri, inalko zala liburu bat bakarrik haragi bolan inguruan, nahi dut esan. Egon da batan bat, igual. Seguru bai, ez? Ze azkenean, kombinatu aldute, hainbat saltza ezberdinekin. Zuk ingozun saltza, tomate saltza bat. Inaldugu, arrai nikin behin batean inituen, holako lebatze bola batzuk, eta holako saltza amerikana batekin, aldamenean. Arrai saltza batekin. Orduan, aukera daude, nahi beste, eta gainean mundu guztiak gustatzen zaiola, ez? Eta ez dela bakarrik hemengo, kultura guztietan iten dira. Nik normalian aragibolak egisa esan behar itxen dutela txale aragi xeatuakin eta txarrixakin. Osa, itxen dut, nahazketa bat. Oiazkoakin askotan, ez dut askotan itxen, baina, bueno, gauza honen, errezta honen atzien dagoena da, azkenian, itxia bertxio bat osasuntxuagoaz, azkenian, honek ez, oiazko aragixak dauka koipe gutxi hau, gero xingarra botatzen dut zau, baina, bueno, eta gero labian itxia da, edo airfryerrian, ez, isa olixo barik, eta gero, saltxa legun baten. Hau itxen dutena bai da, berakatza normalian, itxen dutena da, holaxe, txiki-txiki-ein, eta batzuk itxen dauena da, frijitxu. Frijitxu bai, erregozi, apur bat berakatza, eta tipula nik itxen dut, holan gordinean jarri. Tipulik ez dut jarten? Hor daude, nik uste, errezetak egiteko, hauek nahi beste, eta bakotzak beretxean, guztoku egiteko, aukera bat ezberdina hemen daukazue, eta frogatu. Eta normalien bebai, etxian, normalien jendiak itxen dagoena da, ogixan mamia hartu, eta esnian buzi, eta hori jartzen dutze gorputza emateko. Baina, hau, nahi dugunez, xamurra hua geratzean nik ez dut ogiri botatzen bakarrik, esnia, holan, sin mas. Ogi birrindu bat alza. Gero, Patrik esan duena, frejituta, airfryerrian beharrean einaldira egoziak, labean erretakoak inaldira, saltzan bertan egozi aldira, nik lenguna sartu nintzen nahita, errezetak albondi, eta ez dakit, baina dozenaka errezeta da, einalditu zuena, hori, haragi bolak, ero, guk egiten egin berziontan, hor, botaldi zuena, zuen edu zuena. Bai. Azkenean danetik onartzen dago, ez? Bai. Eta airfryera, bueno, hau duela urte batzuk asmatu zen, da bakizu, ez? Honek azkenean funtzioa gehiago labe baten funtzioa izango zen, ez? Asmatu zuten, freidorak ero kentzeko, ez? Esan ez, frijitzen zuela koipe gabez, azkenean, labean ingo gainu bezala botatzen dioguna koipe pixka bat, eta berak aixe beroa botatzen duenez, iten digun hori, frijitu barik, nik uste gehiago dala labean kozinat. Bai, azkenean da... Merezi duen, Bitu, nire lagun Carlosek, hemen aipatu dut noiz paitz, eitzen daulan Basque Culinary Centerren, beraz, zehose jakingo dauzuk aldaritzan inguruan ta. Berak esaten dau, etxien, erosten bazauen holan gaiuren bat, robota erosi baino lehen, eta holan krokpot hau edo, hau erosi baino lehen, berak erosiko zauela airfryerra. Eta biak izango nahi dut esan, zenik airfryerra ez dut erosiko, ze labea dukat, zenik uste dut niri behintzat labeak ematen dizkidala, gailu horrek ematen dizkidan, ez da berdina, ez dut esango berdina, baina antzeko erabilpenak. Ez, baina azkenian hau da, askoz be gutxi hau kontsumitzen dau, energia, kopurua, beraz, merkiagoa ataraten da, eta gero, laba baino askoz be potentiagoa da. Hori izaten dabe. Hori izan nire Carlosek. Atarako ez da zu horko erretilua da, joango gara hau botatzen? Igual ingoa berua galtzen dut. Berua, igual platerean jungoa jartzen da erogia danak eta oso gunean. Jarriko ditu igual hobeto.
Holan ez dugu, ekonomizatu iten dugu temperatura. Ideia hona zigor. Baina, ostra, hainbesteko indarra daukate, nik ez dakit, nik ez jakintasunetik. Labe batek badakit 300 piku gradu hartu alditxula. Bueno, zure kuadriako batek edo zure lagun edo ezagun batek ez zauenin labeko gauziak endu da hor sartu airfryerra? Zuk esan zion, ez? Bai, eske nik gehien bat ikusten dudana da, berak airfryerra gustatzen zitzaion, eta esaten du, labea ez dut ezertako erabiltzen. Orduan, labea jutetan tokien, gaina, tamaina oso ondo geratzen da. Geratzen zaio lan armariotxo bat emodan holan, eta polita geratzen da, eta aldamenian gauzatxo batzuk ero utzi aldu dituzu, ero gainean bebai aukera, eta handauka sartuta airfryerra, eta ataratzeko, garbitzeko atera egiten du, eta labea ez zuen ez erabiltzen, eta nik antzeko, nik ez dakit, guk fregitu etxean gutxi fregatzen du. Aragibolen hau testuri hau, da apur bat manipulatzeko eta saia, zukin zinun esne frigituan antzera, baina gero xamurrauak atarako die. Jendiak horregatxi botatzotza, igual ogisa edo irina, baina oiaskuenak dienez da, azkenean, lehorrauak geratzen dienez, nik naixadot, hola nitxia, apur bat itxaskor geratzea, ze gero... Aguan desein, zaizkigo. Hori da ideia. Hor bezaten dutena airfryerrakien da, etxe txiki batean, bi lagunero bakarri bizi badira, ez, agian airfryerra hobeto etortzen bazaio, eta jente gehiago bizi bada, labeak kapazidade neiko de xente gehiago dauka, ez? Labe batean, altura ezberdina dauzkazuela, eta horre inalduzue jende gehiago ondako. Hale, zu, hitz egin duen, ez? Pizza airfryerrean ero ongo da errezetan bat, ero, pizza inan da. Badauka modu bat, ze airfryerrak dauka 11 modu kosinatzeko, eta bat dana zehatza, oiasko egaltxoak itxeko, beste bat, pizzan dako, bezat, pastelak itxeko. Berez, egongo da errezetan bat, hola neitxeko. Hor italiar bat egon gazate, kesto, pekatua hori ezin da, inoiz ez. Pizza nune inbar da. Gabe batean, behan bero, gaina arriskoa ize gabe, ze horbe, gaur egongo labeak eta bakizu dauzkatela funtzio ezberdina bebai, hone dauka moduan, gaur egon sartzen zara eta daukatela. Oiasko erretzeko funtzioa, zenba pisatzen du oiaskoa? Kilo 600. Kilo 600, bera kalkulatzen dizu denbora, temperatura bera jartzen dizu, eta oiasko balak bebai, normalian, nik etxian betidanik egin ditut, kosinatuta, hori ez, olixuan. Frigituta eta gero saltxan sartu. Eta laban ez daukat oiturarik itxeko. Beraz, nik labean egiten dut. Guazen ikustera zelan geratzen da. Ez, nik aragibolak etxean labean egiten ditut, eta baliatzen dut egun hori beste zerbait egiteko, baina egiten duana labeko gaina egiten du ditudanean egiten dut egun batzuetako. Hartzen ditut bi bandeja labekoak, bi erretiluak, betetzen ditut bolataz, eta labean golpe fuerte bat, goiti kanpotik horritzeko, barrutik pixka gordina geratzeko, eta gero saltzen, berotu egiten dago, ez da? Bai, bero dago, Bueno, barikuko San Jakobuak, horrekin erren nintzen. Gero, lehengo eskalopia. Oin eskua. Bai, pentsuta dala nere gauzea izango da erretzia. Bueno, erretzen da, azkenien hau lababat moruen da, orduan lehen hau pizten bozu, joengo da berotzen, eta orduan sartzen dozunean, denbora gutxixa ingo da. Niri pentsataga daukala, tamaino txikixa, azkenean, igual, tamainoa haundixa da, baina hau, igual, 2 pertsonan dako edo 3. Amar, Patri, dauzka, 5 lagun bakoitzako, neurria, hori da, ez, bata bestean, gero, itxatzingo die bestela. Baina, eta labe batean esaten duena, labe batean, bakizue atal ezberdinak, altura ezberdinak dauzkazue, eta hor, jende gehiagontzako. Gurean honekin, hainbat lan imarko zuen airfryer honek gurekin. Air da, o air? Air. David Jorge hemen, ETV bin aukizaren programa bat, Robin Food, horre ditzotzat Satisfryer. Ditzotzan? Satisfryer, bai. Hone ditzotzat. Zuek deitzun guro zuen moruan, baina, erabiltzen bozue, badakizu hemen txorienen, egin ditugula airfryerrakin errezeta desente, eta alzari sartu ETV nahieran, eta ikusi airfryerrakin egin ditugun errezetak. Zuek, izaten badozue, asmakuntza, isa berrixa da, eta berez, igual ez dauzain beste errezeta interneten eta liburutan, berez, izaten bozue ideiaren bat, hori, jarri? Ikusi zuen otzara hori, ez? Hor fridora batean ohikoana da patata frigituak egitea, ez? Hemen patata frigituak egiteko izango zen, haragi bola jarri ditugun, oiasko bola jarri ditugun, otzara hortan, patatak zurituta botatzea, olio txorrota bat gainetik bota, eta honek
Bueno, hori, haize beroarekin iten diguna da, patata frigitu bezala ez da geratzen, baina antzekoak bai. Eta asmoa da hori, ez dute, horre patata horiek ez dute zurgatuko oli horik, eta garbiago, ez? Haize beroarekin kozinatzen. Hori da. Hori da. Bueno, honek, ointxe joango gara saltxa eitzen. Hau saltxa apur bat tradizionalagoa da. Bai. Eta beraz, egin gau tipula gorritu. Bai. Tipula gorritzen danean, botakotzau pipera hutsa, nik kasunetan gosua eta irina. Eta gero botakotzau salda eta ardo zurixa. Bai, nik, oi askoanan, nik hor badukate oitxuratzuk, eta hori da, egia da, egiten genduen ostiralean, amonan errezetak ero gure oitxurak, ez? Nik badukat oitxura, oi askoari, ero txerrikia izaltza bat egiten diodanean, normalean, kipula azenarioa eta batzutan sagarra erorrela bota aldio. Sagarra bai? Bai, sagarra superondo eratzen da. Gozuakin, gozo puntua ematen dira eta oso ondo eratzen da. Behian dako, ero olako haragi gorriagoak egiten ditu danean, beti, kipula azenarioa eta porrua ere bai botatzen diot. Nik honi, porrua ez dut botatzen inoiz. Oiaskoari eta txerrikiari porruri sekula ez. Nik noiz baitz izan dut, zelen itxen hauen lan txakolixakin, txakoli batekin, eta berendako gaun show cooking bat, eta nahi zaudien zehose, sumierrak nahi zauden zehose, espeziatua txakolinakin kombinatzeko. Eta orduan ingen itxun haragi bola batzuk, koko esnearekin eta kurri gorriarekin. Hor, frigorifikoan dokatzen kurri gorria saltxa horrekin. Eta atarazien supergozua. Gero, haragi bolei botasotzagun espeziak, kuminua, pipera hutsa, eta atarazien oso politxak. Barkatu, behi esnea bota duzunean, behi esnea bota beharrean, koko esnea horra. Saltza izan da. Bale. Ez baina, pentsatzen nahi nintzen, haragi bola horiek egiteko garaian ere, Patri, behi esnea bota beharrean, koko esne pixka bat bota. Bai, ez zantxartu gongo. Horrek, ikutu bat eman barriola, sapore, tropikala, esan dezagon. Nik uste baiet. Probatu alda, bitxo, onartzen dut nik hori. Honek jarraitzuko dauk gorritzen, eta haragibolak itxen dabizen bitartean, joengo gara saltza prestatzen. Bueno, saltzi egin da hemen loditzen doia, eta zigorrak ez da, hau, birrindu bizu? Ez, haulan geratuko da... Rostikoa. Rostikoa, artisaua. Eta bertan botakau apurtxo bat, honek haragibolak, enditsugunak airfryerren. Orduan gutxinaka, joango gara jarten, saporiak nahazteko, ez? Bai. Hemen honek haragibolak, oiaskuanak, eta irugiarranak, bai jarri dugu. Beraz, ikuste duzu hau? Jarraitu dutela, hau da, ez dutela olixori bota gainetik. Hau izan da bakarrik? Ez da bera bakarrik hor labean erreta. Hau bai, koipia daukana bakarri da txingarrana, irugiarrana. Eta hor daude, dantzan, Eta dantzan, gatibun abestiak euritan dantzan jartzen du jendea, eta goratu, eite maratoia hor daola, eta bidali zuen bideoak, hor bakizue. Jarri zaitezte berdin dan nun, urtxorrot baten azpian, erreka baten azpian, ero nahi duzuen tokian, baina euritan dantza gatiburen abiztia horre azpian dokezuela, bidali bideoak, eta bakizue hor arpidetzen da dirua eman alduzuela, modu ezberdina dauzkazue, bizun bidez, bestela kontu korronte bidez, eta... Zotzu nahi dantzatzen ikusten, zure? Nik saldu egin behar da, nik ez da zetan dantza egin bihar. Bestela barre guri esartu gehiagi eta ez da apuntako berdan. Bai. Jarriko haragi bola batzuk, hemen txe, lan ikusteko, saltza apur batekin, gainean, holan fina ingo, paterako. Ez dakit, holaxe, belar batzukin, belarrak beti itxen daue. Bai, eta gaina, eta zaporea, hor bakizue, erromero pusketa hori, aguan sartzea badaukazue, sartu eta zaporea emango digu, orduan, Bai, zapore intentsua. Ona. Egun honetan badagabiz holan hau zapaia erretzen, ezta? Ingo honetan bai, hau utziko suketan idaztatzeko, eta hau aurkezteko gure haragibolak airfryerren. Zeran ikuste duzu, erreko gara? Ez? Hori plo dago. Hau hor labaitik 180 gradu datik atara berria dago.
Bueno, estadistikak, holan, bakizu, ataratzen direla olakoetan, eta euneko handi batean bai. Zuk input, eta bitartean, bi xargauz, beste bi errezeta gozoken. Bihar arte, zelan? Oso, Goxo, ez da berreten.